Primeran, B2. 16B. Janis Joplin kantaria, oraindik bizirik. Rock and rolleko lehen emakume izarra edo historiako blues rock kantari onenetakoa. Alaxe gogoan da gaur ahotsurratuko abesaria Janis Joplin musikaria. 70 urte beteko bailituzke gaur, baina Jimi Hendrix, Kurt Cobain edo Jim Morrison bezalaxe, Janis ere 27koen klub horren parte bihurtu zen. 27 urte eskasekin mito bihurtuta hiltzelako heroina gaindosi batekin. Bestelako aurreikuspena zituzten Janis Lynn Joplinen, hori baitzen bere izena berez, gurasoek 3 seme-alaben artean zarrena zen alabarentzako. Gaurko egunez, 1953an jaio zen Janis Joplinentzako. They wanted me to be a school teacher, like all parents. Guraso guztiek bezala dio, irakasle izan zedin nahi baitzuten, baina Janisek arte ederrak ikasteko asmoz unibertsitatera ere joan arren, abesten hasi zen gaztedanik Texasen bere jaioterrian, blues eta folka, garagardoen truke dionez. Garai horretatik datorkio edariarekiko zaletasun biziaren sona, eta saiatu arren, inguruak eta giroak estuturik 1963an San Franciscora alde egitea erabaki zuen, izan erean. Do what you want to do. Nobody bugs you. Nahi zuena eginez, aske aritu zen, drogekin arazo larriak izan bazituen ere, 35 kilo soilik pixatzeraino, baina hasierako urte aztoratuen ondotik, 76an Big Brother and the Holding Company taldearekin batu eta arrakasta lortu zuten. Monterreiko jaialdian jo zuten urtebetera Jimi Hendrix edo Otis Reddinekin batera esaterako, Ball and Chain kantuarekin entzuleak aho bete hortzutziz. Talde honekin Chip Thrill diskoa grabatu eta erabateko arrakasta bereganatu zuen Janis Joplinek, milioialere salduz. Hala, Londresen 79an eskaini zuen kontzertua bere onena izan zela zioen, baina erabateko mitoa 79ko abuztuan bihurtu zen, Woodstockeko eskainetako kontzertuarekin. Piece of My Heart bezalako kantuak jendeak berriro eta berriro errepikatu zezan eskatuz. Bere drogoekiko menpekotasunak okerrera egin eta heroina uzteko Brasildik bidaian ibili ondotik 70an Full Tilt Boogie Band taldearekin bat egin zuen. Pierce diskoare grabatzen hasi zen eurekin, baina disko amaitze hartzenean 1970ko urriaren 4ean Janis Joplin heroina gaindosi batekin topatu zuten hilda bere logelan. Zur eta lur jaso zuten lagunek albistea heroina utzita zuela uste zutelako, baina garaiko albisten nasiak alde batera utziz, 27 urte eskasekin hiltzen Janis Joplin, Pierce segidan bere diskorik laudoriotenetako bat izango dena testamendu gisa utzita. Baina ez gaitzela, tristezia kolpatu negarrik ez, Janisek ez luke onartuko eta. Izan ere bere testamenduan honako agindu utzi zuen, bere omenezko festa egin zezatela eta horretarako $2,500 ere utzi zituen. Eta festa egin zen, edariak pirlen kontura goiburuan lagun eta senidekin. Gaur ere alaxe gogoratuko da nazioartean Janis Joplin bere omenezko kontzertu garirekin. Rockaren fama aretoan da, 98tik bizitza osoari eskainetako Grammy sariare jaso zuen gerora, eta horten Hollywoodeko osparen pasealekuan izar bat ere eskainiko zaio. Gaur 70 urte beteko lituzken Janis Joplin bizirik jarraitzen duelako, askoren eta bereziki emakume honitzen mito gisa.